Bukatzeko, laugarren gaia, indarkeria matxista. Bueno, azken urtetan, eraso matxisten salaketa kopurua gora egin du Donostian, arazo honi aurre egiteko hiriko mugimendu feministak lanketa berezia egin du auzoetan, protokoloak eta prebentzioa landuz. Datorren legealdiari begira, indarkeria matxistaren kontrako zein neurri hartuko dituzue. Aitzole, zurekin hasiko gara eta 3 minutu, esan bezala. Bueno, ba, indarkeria matxistaren gaia noski baietz, bere biziko garrantzia dauka, baina nire gustatu lukutuko leitzaidake lehenengo markoa ezartzea. Eta markoa da, askotan, berdintasuna hitz hori, ez? Bihurtu dena pixkat kajon desastre, ez? Berdintasunari buruz asko hitz egiten dugu, baina benetan behar dituguna da politika feministak eta argi eta garbi. Esan behar dugu, feministak diren politikak behar ditugu. Zentzu horretan, gure apustu nagusia da udal aurrekontua, aurrekontu guztiaren 105 bat igotzea. Gaur egun, 448.000 eurotik, berdintasun departamentuari dagokiona, 1000 bat baina gutxiago da. Guk, 105-era igotzea proposatzen dugu. Eta gero, adibidez, igoera horrek, alde batetik, suposatuko luke, berdintasuna hitz hori askotan erabiltzen dena kontestu gutxirekin gainontzeko departamentuetara edo udalaren gainontzeko sailetara zabaltzea. Eta zabaltzea ez gaur egun ni berdintasun teknikaria naiz eta askotan ikusi dut nola egiten diren proiektu berriak, adibidez proiektu segurtasunari dagokionean, urbanismoari dagokionean, askotan kopia eta pega egiten da genero ebaluazioari dagokionean. Hori da feminismoa eta politika feministak zehar lerrokatzea. Eta baita ere, adibidez, legegintzaldi honetan kajoian geratu den ordenantza, berdintasun ordenantza, aktibatzea diru horrekin. Hori da gure apustua. Badaude neurriak, adibidez, segurtasun protokoloak aktibatzea edo formakuntza behar obligatorioak, formakuntza plan obligatorioak jartzea. Baina beti ikuspuntu zabal eta feminista horrekin. Hau da, ez ditugu neurri puntualak behar, baizik eta etorkizunera begira hiritargoa eta emakumeak enpoderatuko dituen politika zeharlerrokotasuneko bat behar dugu. Eta bukatzeko, nahi detasun ere bai, indarkeria askotan ere izan daiteke norbaitek bere etxe bizitzatik kanporatua izateko bildurra izatea, edo adibidez ubikeko langileekin 5 hilabete dara mate eta inongo jaramonik etzaia egiten udaletxetik, hori ere indarkeriaren beste eredu bada. Eta hori ere aipatu nahi nuen. Eskerrik asko Aitzole, Mikel, zure txanda, 3 minutu. Bueno, uste hontan ere denak adoze ongo geha, eta gaina sensibilitate handi zitzein berda audanari buruz. Edukazioan uste ari dela asko lan asko iten, ma uste jun berdara pixka bat areago. Ez dakit noraino iristen dian profesionalako asoziazio profesionala feministak eta ez dakit noraino iristen dian, baina uste garrantzi handia daukala zoritxarrez honen zerbait dakitenak ba eskola eta jutea hitz egitea umeekin. Azkenean telebistan ikustea edo andereinoak esatea gauz bat da. Baina benetan norbaitek kontatzea zer gertatzen da benetan uste hori sensibilidadez, osea, sensibilatzen duela umeei. Eta uste oso garrantzitsua dela benetan jendea kontatzea bere esperientziak. Zoritxarrez daudelako kontatzeko, zoritxarrez. Gero esan nahi dute ere 44 hau dela kritikoak Donostian, segurunez gehiago daude, baina kontatuta 44, eta horietak 4 urte hauetan bakarrik bati eman saio soluzioa. Eta ez da alarmatzeko, ez da alarma hola handi bat eman behar, baina egia da azken urte hauetan, ez 4 urte hauetan, azken urteotan, ez dakin 2011-tik uste dela estudio hau, baina igo egin da, salaketak igo egin dira 128%. Eta uste, kontuan euki behar dara udana, puntu haue, kontuan euki, salaketa behintzat, ez gutxira joateko, baino ez beldurragatik, baizik eta ez deilerako gertatzen. Eta honen inguruan, uste daola garrantzitsu bat ere, dala segurtasuna,
udaltzaingoa eta poliziarekin. Egia da asko daola kalean, lehenengoa da edukazioa, baino azkenian beti zoritxarrez beti haude zorak edor norren. Eta ustez polizia behintzat ikustea oso garrantzitsua dela. Ez bakarrik kotxeak, motorrak edo bizikletak garrantzitsua direla bai, baina bakarrik kotxe bat gaizki aparkatuta dagoelako ez ditu behar. Askotan kotxetan daude eta zeozer gertatzen da parke batean, iskina batean edo kiosko baten atzean berdin zait. Ustez oso garrantzitsua dela kaleetan ikustea udaltzainak edo ertzantza edo poliziak ibiltzen oinez eta parketan sartzen. Piskat behintzat jendea ikusteko eta beti zoro hori agian atzeak emango luke. Eskerrik asko Mikel, Reyes, 3 minutu dituzu. Bai, a ber. EH Bildun argi daukagu indarkeriaren matxistaren aurrean salaketa eta erantzunaren garrantzia. Eta jakin badakigu Donostian bertan sensibilitate oso altua dagoela gai honekin. Orduan, baina hori ez da nahikoa, erantzuna edo pankartak edo manifestazioak. Gusten dugu indarkeria matxistaren arazo estrukturala, sozial estrukturala dela eta horrei aurre egiteko ere neurri estrukturala jarri behar ditugula. Hau da, prebentzio lanari ere importantzia ematen diogula. Ari gara, bueno, hezkuntza sistemai ere nolako neurria jarri behar dit edo neurria jarri behar dira edo programa jarri behar dira nola baiteko etorkizunerako ba, arazo hauek ez berriro ez gertatzeko. Aldi berian badakigu mugimendu feministaren garrantzia eta zenolako garrantzia dauka arazoni aurre egiteko. Beraz, gure proposamen bat ere da beti mugimendu feministarekin bat egitea zenolako, bereiek oso ondo dakite zenolako realitatea dago agirian eta auzoetan eta badakigu zenolako lan egiten aidea bakoitza bere auzoetan ba, prebentzio lan hauetan. Honako, guk proposatzen dugu ikuspegi integral bat, ez dugu pentsatzen nolako neurri batekin edo bi neurriekin nahikoa izango denikan. Eta, esatuz, emakumezko sektore ezberdinekin lan egitea funtsezkoa dela, ba indarkeria matxista betikoz alde batera uztea. Ze proposatzen ditugu zehatze, emakumeen etxea indartzea, emakumeen etxeeko aurrekontua bikoiztea. Jakin badakigu, 35.000 bisita jasotzen dituzte urtean, eta zenolako indarkeriaren aurkako zea prebentzio eta detektatzeko oinarrizko zerbitzua dela. Askotan, lenguan egon duginan emakumeen etxean, eta beraiek esaten zuen udaltzaingotik, udaletxetik deribatze zietela zenbait emakume arazoekin, ez? Hori. Udaleko eta auzoetako talde feministen arteko elkarlana sustatzea. Lehen esplikatu dut. Jai, parekideak eta euskaldunak sustatzearen neurriarekin, parekideak. Indarkeria matxista aurre egiteko plana egingo dugu Donostiako mugimendu feministaekin. Urbanismoari ere nik uste eskua sartu behar diogula, neurria jarri, punto kritikoak zabatzeko. Eta azken finean, pixkat komentatu detena lehen, indarkeria matxista prebenitzeko programa sustatzea proposatzen dugu. Eskoletan eta izialdi jaurdueretan, hau da, lehenengo hezkuntza, bigarren hezkuntza, batxilergoan eta bai kirol taldeetan edo hasieldi taldeetan hor ere etorkizunerako pizka prebenitzeko indarkeriaren matxista berriro ez etorkizunan ez gertatzeko beti konturatzen zaten naiz gure proposamenak izaten batzuk izaten dira epe motxerako eta beste batzuk estrukturalak epe luzerako. Eskerrik asko Reyes, Marisol, 3 minutu dituzu. Bai, bueno, ba, Reyesekin nahiko ados nago, bai,
epe labur eta ertaineko ardatzoiekin, izan ere orain ere berdintasuneko arloan emakumeen etxearekin eta mugimendu feministarekin elkarlanean ari gara. Emakumeen etxea sendotu eta berri bat ere berri baten alde ere egiten dugu. Punto beltzak edo arriskutsuenak ez da egia, zuk esan dezuna, puntu bakarren aitudira direla lanean eta mugimendu feministak badaki ze elkarlanean gara, ari gera eta berrogeita lau puntu horietan guztietan egin dira gauzak, ekintzak, hobekuntzak. Batzuetan argiak hobetu dira, aldaketa urbanistikoak egin dira, ispilua jarri dira, kamarak jarri dira, eta zerrenda luze bat dago webgunean, toki puntu beltzoiek geolokalizatuta daude, eta guztiok ikusi ditzazkegu nun dauden. Eta azpimarratu beharra dago, indarkeria matxisten erasoak ez direla eman puntu beltzoietan. Hori kontuan izateko da, beste tokit batzutan egin dira, baina puntu horietan ez. Eta horrekin aurre egin behar dugu. Eta puntu horiek ezabazatzeko pixkanaka zazpireun eta irurogeita malau mila euro inbertitu dira. Eta esaten dut inbertitu, ze hori inbertsio, gizarte inbertsio oso garrantzitsua da. Eta hori areagotzen joan beharra daukagu. Udaltzaingoarekin elkarlanean ere egiten da eta egiten jarraitu behar da segurtasun neurri horiek eta prebentzio lanetan ibiltzeko. Heziketa eta hezkuntza bai gazteen eta bai helduen artean ere izugarrizko garrantzitsua da. Guk ere alde egiten dugu berdintasun kanpainak areagotzeko eta hobetzeko eta berdintasunaren eta maskulinitatea berrikustearen alde dauden gizonekin ere lan egiten hastea. Berdintasun plan berri bat ere landu beharra dago eta eraikinen ordenantza ere aldatu dugu, ba, adibidez portaletan segurtasuna hobetzeko eta urbanismo aldetik eta feminismoa ardatz transversala izateko lanean ari gera eta arituko gara, izan ere udal aurrekontuak ja begirada feminista lantzen hasiak dira. Eta nik uste dut hori guztion erronka dela eta horrei eutxi behar diogula. Eta bukatzeko Aitziber, hiru minutu. Bueno, ba, zeharo bat nator. Desde luego indarkeria matxistaren kontra egiteko modu bakarra da politika emakumeen eta gizonen arteko berdintasuna bultzatuko duten politikak egitea. Eta politika horiek transversalak, zehar lerrokat tuak izan behar dira, transversalak erabat, eta bide horretan hasiak gera. Marisolek aipatu du, hirigintzan portalen ordenantza, gaina ezen sortu bakarrek hirigintza ataletik, mugimendu feministarekin batera egindako lan baten ondorioz azkenean portalen ordenantza, bakizue gaur egun atari bat ezin dala egin erekin berri batean, ez bazaituzte ikusten, edo zuk ezin badezu zein etorreko dan ikusi. Mugikortasun aldetikan ere, ba, bueno, alde batetikan debusen geltokiak nahieran, eta igogailuetan ere, mugikortasunarekin lotutan igogailuetan, ba, segurtasuna neurtzeko, nahi oso triste iruditzen zait, baina kamarak ere jarri dira. Esaten dut tristeak, porque ojala ez liateke beharko, baina eskabide bat izan da. Aurrekontuak, lehendabiziko aldiz, historian, ba, aurrekontuek badute, bueno, garaiz, egiteaz aparte, badute bere txostena, bere generoaren impactuaren aldetikako txostena. Gizarte ekintzan aritu gera lanean, bain zuzen ere, gizarte langileek aztertzen dituzten kasuetan ere, genero
genero ikuspegia txertatzeko, jarraitu behar dugu. Hasiak gera, hasiak, baina desde luego jarraitu behar da talan handien behar da, bazterketa egoeran dauden personei, bueno, personak hartatzeko zerbitzuetan genero ikuspegia sartzeko, eta zaharretxetan, ba, baten batek esango du, ui, zaharretxetan, bai, adineko persona askoren artean, oa indikan, lan handia dago egiteko. Irabazi behar dute, alde batetik enpoderatu behar dira, baina beste aldetik hainbat kasutan espazioa bera ere irabazi behar dute. Eta bi arlotan ari gera lanean, jardueren bidetik eta espazioen antolaketaren bidetik. Batzutan sekulako problemak ditu hortako. Aurten legealdi honetan protokoloa, arretari begira bintzat, protokoloa, hartatzeko protokoloa berrikusi dugu, aztertu dugu, mugimendu feministakoekin ere kontrastatu dugu, eta osatu da Marisolek esan duen berdintasuna, udaltzaingoa, eta gizarte zerbitzuen arteko koordinazioa. Zergatik, arreta gizarte zerbitzuei dagokielako, zergatik, arreta integrala egin ahal izateko, ala erabakizalako aspaldin, eta guk ere geure egiten dugu erabaki hori. Erabatados, departamentua badakigu, departamentuan emakumearen saila indartu behar dugula, eta inkluso aztertzen ari gera, emakume tratu txarrak pairatu dituen, violentzia matxista pairatu duen emakumearen akompainamentu egiteko, ze perfil dan, ze langile perfil dan egokiena, porque badakigu indartu behar degula, eta hortan ari gera, bueno, ideiak baditugu eta martxan jarri nahi dugu, jende gehiago kontratatuz, eta perfil diferenteko jendea sartuz, kontratatuz. Eskerrik asko Aitziber, azken txanda irikia 5 minutukoa, berriz ere gauza bera esango dizuet, alik eta zehatzenen zuen mezuak, eta bueno, nori zuzenduta eta beste hori jazuek erabaki, baina eskertuko dizuet ordu eta erditik goragoaz, eta oraindik ere batira. Bukaeran galderen txandatxoa egin nahi dugunez, ba, eskertuko dizuegu, alik eta zehatzenen egitea jarraian esango dituzuenak. Bueno, ba, nere ustez, hemen entzunet, norbait entzunet, adian mugimendu feminista edo elkarte feministak ez dira izten. Nik uste dut lan zoragarria egiten dutela, hori emakumen etxean ikusi da, eta erabat ados, emakumen etxea indartu beharra dago, txiki geratu da, lekuz aldatzeko, nik uste dut horretan, adostasuna ikusi dut mailan. Eta baita ere, gainera erreplikatuko nituzke emakumen etxearen ereduak ere bai auzoetan, ez? Orduan, zentzu horretan, sare feminista horren lana aitortu nahi nuke, ze bere biziko garrantzia izan du. Gaur egun, gaur, mai honetan feminismoari buruz hitz egiten ari bali magea, bere engatik da. Eta orduan aitortza hori egin nahi nuen. Eta gero, beste alde batetik, zaintza lanak eta zaintza lanei dagokien sektorea ere bai emakumez josita dago, lan prekarizatuak dira, eta gaur egun ere hementxe ditugu, behin eta berriro ere gure zaharrei, lehenago aipatu du norbaitek ez, zaharretxetan noski emakume adinduak daude, eta bere biziko garrantzia horrek, baina emakume adindu eta pertsona adinduiek zaintzen dituztenak emakumeak dira. Eta gaur egun, ere bai, emakume horiek beraien lan baldintzak eta soldata baldintzak erreibindikatzen daude. Lehenago esan dudan bezala, ere indarkeria bada, instituzioak ez balima dio emakume horiei interlokuzio bat eta erantzun bat ematen, ez? Lehenago aipatu ditubik, baina orain lehenago norbait entzun diot zaharretxeetan, zaharretxeetan ere badaude. Barkatu, zaharretxeak dira hogares del jubilado gazteleraz, ez dira zaharregoitzak. Ja, bai, vale. Ez normala da, jende askok nazten ditu, barkatu. Vale. Udalarenak dira zaharretxeak hogares del jubilado eta zentros del jubilado, nahi baduzue. Vale. Bueno, ala ere, emakume horiek mobilizatuta daude beren lan eskubideak defendatzeko, eta kasu egiten ez bazaie, hori ere indarkeriaren beste adibide bat izan daiteke. Eta zentzu horretan, zaintza lanak eta zaintza lanen sektore hori baloratu eta errekonozimendu hori baita ere udal politiketan egiteko asmoa adierazten dugu argi eta garbi.
uste du Reyesek itzen dugula, gero itzi behar, bai. Erantzun nahi duzun, segundu bat. Bai, Reyesek itzen. Reyesek itzen. Vale. Nik indarkeria matxistaren inguru pixkat kokatu nahiko nuke berriro, ezta? Talde batetik nik hiru multz, lan multzo argiak ikusten ditut, bat indarkeria matxista ez gertatzeko, eta hemen esartzen dugu ba, urbanismoa edo prebentzioa edo lan baldintzak duinak edo, bueno, ez, prebentzikoa da ez gertatzeko, eta puntu kritikoak ezabatzeko, beste bat gertatzen denean, tratu txarra edo indarkeria gertatzen denean, eta hemen ikuste sartu behar dela zenolako ziklo osoa, ez gertatzen denean, saleketan eta gero ze gertatzen den, eta emakumeen etxean hau esaten zuten, ez? Prozedura oso motxa dela, ez? Emakumei gertatzen zaiela, behin salatuta gero nolabaiteko utxunea sentitzen dutela instituzioen aldetik, eta orduan joaten dira emakumeen etxera eta han badaude profesionalak galdetuan badakite zen olako perfila behar duten alako emakumeak, beraiek badakite zeren, beraiek zerbitzu hau ematen dute askotan doainik eta bueno, bolondrez, ez? Eta beste aldetik zen olako prebentzio lana egin behar dugu, prebentzio programak aipatu dut sartzea eskoletan eta isieldetan eta taldetan alako prebentzio lanak eta berriro ez gertatzeko nik bereiztuko nituzke hiru abetan eta halako bueno, udal politikek hiru multzo abetan ikuste dut egin beharko lukeela lana hiruan eta hortarako presupuestoa aurrekontua gehitu egin behar da profesionalaiek kontratatzeko eta ziklo guztiora ja behingoz mozten dugun. Bai. Bai, Marisol, bai. Uste bai azu, bi gauzatxo, gehitzeko Reyesek esan duena, egia da, aurrekontua legealdi honetan, uneko geita amarra, io dala, eta hildo horretatik jarraitu behar dugula. Eta beste alde batetik, bai, azpimarratu nahi nuke, pixkat, Aitzolek esan duenaren arira, maiatzaren 8 izan zela iaz eta ba, aurten ere ba, Donostiako eta Euskadiko emakumeak aitzindariak eta eredu izan gea kalean ateratzeko eta gure eskubideak zoritxarrez. Bueno, kaleatea ber oraindik ez edo sorion, ez, no? Nik usten dut horrek gure indarra agintean jartzen dula aurrean eta gure kontzientzia baita ere ez bakarrik emakumena baizik eta gurekin gizonezko asko izan genituen ondoan eta nik usten dut gainea Euskadin emakumeak eta Donostian batez ere historikoki izan gehala oso feministak, oraindik feminismoa ere movimentu politikoa edatzen edatuta etzegoen horretan, no? Eta nik usten dut Donostian egin behar degula halako errekonozimentu bat gure aurreko emakumeek egindako lanari, ez da? Bukatzeko Aitziber zuri, gero Mikel egitzen eba dure aukera bukan, noski? Bina, bardura, alde batetik anezaten degunean, bueno, gaur egun, en fin, erresidentziak eta udal eskumena ez dia, egun dago konflikto laboral bat, guk euki dugu gure etxezetxeko langilekin, kontratu berri atea genuen, ikaragarri handitu dugu, momentu honetan gizarte zerbitzuetako presupuestoaren 50%-a dedikatzen da etxeko laguntzari, bilan bai adineko personen arretari, eta dudari gabe da kudeatzen dugun importantena, 120%-ko igoera ukizun, 1.000.000 irurtetan, 120%-ko igoera, eta gauza konpontzen ari da, 20.000.000 gehiagotan haitu diot nik hemengo kide baten bati, hemen dagoen kide baten bati beste debate batzuetan 1.200 euroko gutxineko soldata, desde luego gizarte, osea, etxezetxeko langileen oinarrizko soldata hortik gora dago, eta alegin horretan jarraituko dugu. Esaten danean, gertatzen denean emakumeen etxean esaten digute, emakume askok jonik benetan kopuruak ikusi behar ditut. Porque seguru nago, udaletxen bitartez eta diputazioan bitartez, atenditu izan dan emakume batek baino gehiok,
seguru, ez dutela asebetu, bueno, behar zutena, baina asko esatea, emakume asko izan direla esatea, asko txiruitzen zait. Nik datuak behar ditut, hain zuzen ere, gero, erremedioa jarri alizateko. Porque neri asko horrek ez dit gehiegi esaten. Osa, esaten dit, eta ez dit esaten, ulertzei azue, porque badakit zelan egiten dan departamentutikan. Eta badakit gainea, hasi ginela legealdia, ba, eso sondo, baina elkarlana bultzatu dugu diputazioarekin, eta zenbait gauza, hasi dira konpontzen. Eta elkarlana bultzatzen ari da, udaltzaingoarekin, ertzaintzarekin, hain zuzen ere, helburutako bat protokoloaren hauste lehen esan detela, igual gelditu zait ganbaran, eta, bajo, gertatzen dian kaso guztiak salatzea. Hori da, eta han, emakumen etxea aliatu izan dugu beti, eta pentsatzen dut izaten jarraituko dugula. Aliatua den bezala, ba oso tailer xume bat, baina ikusi genuen hain zuzen ere Intxaurrondon, zeola, nerabe talde bat, tratu txarrak pairatzeko, bueno, violentzia matxista pairatzeko boleto asko zeukatenak. Eta jarri zan martxan tailer bat, oso arrakastatxoa beraiek, ohartu ziren beraien egoera. Saiatu ginean, legealdaren 2016an berriz Intxaurrondan errepikatzen, bueno, ez zitzaigun atera. Azkenean, emakumen etxean bitartez, lortu dugu programa berriz definitu, eta ia emakume, bueno, Donostiako neska eta mutil bat ere, ari da, olako tailer batzuetan. Gauza xumeak dira, evidentemente strukturala da, nik hemen Miriam Mirzakani esaten badet inork ez du jakingo, zein zan edo oso jende gutxik, seguraski zuek bai dano jakingo duzue, baina da, matematika Nobelan antzekoa dagoen, lortu duen emakume bakarra, zoritxarrez, izan oso gazte, minbizia jota, baina bakarra, eta matematikak eta emakumeak asko dira. Badakit erantzuneko zenuketela, beste hainbat mai ingurure beharko genituzke hainbeste erantzun eta hainbeste kontu esateko, ez dakit Mikelek bukatzeko zer desa nahi duen. Bueno, ez bakarrik izteko, beti daudela eztabaidatzeko gauzak, baina uste gai hontan denok gutxi gora bera bat gatu zela, uste garrantzia handiagoa daukala eztabaidatzeko.